Egunon, gaur apirilak 7 ongi etorriak magazinara, gaur goizean Iñaki Atxarekin izanen dugu elkarrizketa, Baztan bidasoako oian ezeengatik eman diote saria dokumental horrengatik eta berarekin solastuko gara. Hori baino lehen, has gaitezen betiko edokiak ikusten. Has gaitezen efemerideak ikusten. Apirilaren 7an, baina 1506an, Francisco Xabierrekoa Nafarroako Xabier herrian jaio zen. Urte batzuk beranduago, baina egun berean, 1614 urtean, El Greco, greziar jatorriko espainiar margolaria hil zen. 1939an, Francis Ford Coppola estatubatuar zinemagilea jaio zen. 1969ko apirilaren 7an, interneten jaiotzaren data simbolikoa ezarri zen. Azkenik, 2014an, 40 urte aurrez gertatukoaren oroimenez, Txomin Perurena ibili zen garaile hartan, Euskadiko itzuliaren 54. edizioa Ordizian egin zen. Egun horretan, etapa Ordizian hasi eta bukatu egingo zen. Biharamunean berriz, hasiera izango zuen bertan eta Urdazubin bukatu. Ikus ditzagun orain lerroburuak. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur apirilaren 7a da, osteguna, hauek dira Iruña herriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. ELA, LAB, STEILAS eta ESK sindikatuek bat egin dute Euskalgintzaren Kontseiluak Nafarroan deitutako manifestazioarekin eta bertan parte hartzeko deia egin dute. Manifestazioa maiatzaren 7irako deitu dute eta arratsaldeko 5:30 aterako da Antoniuti parketik. Osasun publikoak persona kalteberekiko prebentzio neurriak azpimarratu ditu, koronavirusak eragindako ospitalaratzen igoera txiki baten aurrean. Nafarroko Gobernuko lehendakariak Berdintasunerako Kontseiluaren lana aitortu du bere 25. urteurrenean eta gobernuaren konpromisoa berretsi du politika feministekiko. Foruzaingoaren plan estrategikoko proiektu 80% garatzen edo amaitzen ari dira. Nafarroan errenta bermatua jasotzen duten personek 40 lan kontratu gehiago sinatu zituzten 2021an, 20.558 zatera iritsi arte. Gobernuak 8 milioi euro baino gehiago bideratuko ditu 2021ko abenduko eurite eta uholdek eragindako kalteak konpontzeko jarduera planera. Lan sindikatuak SOS Arrazakeria Nafarroa elkarteak eta etxeko langileen bi elkartek elkartaratze eginen dute datorren larunbatean apirilak 9 Iruñan etxeko langile eta zaintzaileendako eskubide guztiak aldarrikatzeko. Iruñeko udaleko EH Bilduk, PSNek eta Geroabaik ekimen bat eramango dute ostegun hontako osoko bilkurara. Frankismoak errepresialiatutako emakumearen izena txantrean sortzen ari diren 8 kale berriei jartzeko. Sanduzelaiko Gortari doktorearen plazak instalazio fotovoltaiko bat estrenatu du, bertako pergolan eta estalkia aurrendako jolasgunean. Korreosegetan bideko udalerrien elkarteak beste helburu bat proposatu diete Santiagora bidaiatzen dutenei, garapen jasangarriaren helburuen alde lan egitea. Zibibox Milagrosak kontzientzia inklusiboa sustatzen du auzoko adingabeen artean, eskuz esku zikloaren bidez. Ostotza eta loretze bereziko zuhaitzak landatzen ari da Baztango udala. Magnak udalez gaindiko eragin plan sektoriala moduan tramitatu nahi du erdizen egin nahi duen meategi proiektua. Herritarren parte hartzea bermatzeko eta justifikatzeko bilera publikoak egin behar dituzte. Lehenbizikoak Artzainen egin zen atzo eta Erdiz Biziri plataformak protesta egin zuen kanpoko aldean. Larunbatean korrika, malerreka, bortziri eta xaretatik pasatuko da, hori dela eta hainbat ekitaldi antolatu dituzte girotzeko. Pandemiak eragindako 2 urteko etenaldiaren ondotik apirilaren 30ean Nafarroaren eguna ospatuko dute berriz Baigorrin zutik itezen berriz leloarekin. Erratzukoak ere etziren sorginek 1611an erratzun gertatutako historia islatzen duen antzerkia aurkeztuko dute apirilaren 8an eta 9an erratzun. Musika independentaren min sariak izango dira Nafarroarenan apirilaren 27an Nafarroko 5 finalistekin.
Beietz taldeak bere bigarren diska askatua ingura kaleratu du. Pasa gaitezen agendara. Gaur hortzeguna, bihotz, bihots, bitxotx antzerkia egonen da Karrikir elkartean, Iruñean. Garazi San Martinen izenean izanen da antzeslana nano antzerki formatu batean. Ordu berean, Nafarroako Filmotekan, Begi Zubiaren urak aske dokumentala izanen da. Apirilaren 8an, bihar, Kerobia taldeak joko du Zentral Kafe Antzokia Iruñean. Hilak izeneko album horrekin Kerobia itzuli da. 8 abestiren bidez, etorkizun baten bila lurretik irten ziren misioetako tripulazitzaileen istorioa kontatzen du taldeak. Bihar ere, Arangurenen magia, aroa eta mirariak, Asier Kidamen eskutik izanen da. 7etan, Lilo musika taldeak joko du Iruñeako geltokin, modu akustikoan. Egun berean, Antsoainen, 8etan Sua komikia aurkeztuko da. Eta apirilaren 9an, larunbatean, Gatiburen kontzertua 6:30 Iruñako Kafe Zentral Antzokian. Egun berean, larunbatean, Nora zoaz Kalamiti antzerkia Laba gunean. Antzeslan familiarra Kaktus antzerki konpainiaren eskutik. Nafarroako antzerki eskolak Zit-Zat obraren aurkezpena hartuko du 2021 urteko aurrentzako antzerki testuen lehiaketako irabazlea dena. Emanaldia apirilaren 9an esan bezala, 6etan, egilea Pablo Barrio zuzendaria berriz, Xavier Artieda. Larun batean ere Antsoainen aurretan erabeen garuna hitzaldia izanen da goizeko 10etan Antsoaingo antzokian. Nola egin garapen osasuntsu baterako akonpainamendua? David Castilloren eskutik hitzaldia. 11etan arte laborategia Cibibox Jus Larrotxan, Iruñean. Artistari buruzko esperimentazio tailerra izanen da. 12:30 aurrentzako antzerkia Cibibox Mendillorrin. Ludens izeneko antzerkia izanen da. Igandean, apirilaren 10ean, 6etan, Mr. Link jatorri galdua filma Zizur Nagusiko kulturetxean, aurrentzako zinea izanen da. Eta igandean ere, Atarrabiako kulturetxean antzerkia. Eresia lurra arin bakizu ama. Arratsaldeko 7:30 izanen da. Pasa gaitezen egunkarien azalak ikustera. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Iruñ herriaren eta Nafarroako hegoaldearen arteko errenta aldea handitu egin da. Horixe da lerroburu nagusiaren bidez adierazi dutena. Azaltzen dutenez, pertsona bakoitzeko 5.500 euro inguruko aldea zegoen 2008an, eta 7.000 eurora igo da. Zizurrek du bataz besteko errenta altuena, 34.500 eta 52 eurorekin. Iruñea, 34.500 eta 58 iristen da, eta Tutera, 20.900 eta 40etan dago. Ekoizpen modeloak giltzarri diru sarreretan. Argazkian, Memoriaren parkera joan ziren 500 ikasleetatik batzuk. Gaur, beste 500 bat lagunek parte hartuko dute. Argazkiaren lerroburuan, Memoria bizia. 1000 ikasle inguru joan dira belaunaldien arteko sartagudako topaketara, eta fusilatuen senidekin hitz egin dute. Beste lerroburu batzuetan, apirilaren 20tik aurrera ez da musukoa beharrezkoa izango barrualdeetan. Diario de Navarrara pasako gara orain. Lerroburu nagusian, apirilaren 20ko musukoen amaierak bizitza normala hurbiltzen du. Prebentzio zerbitzuek erabakiko dute enpresetan erabiltzen jarraituko duten ala ez. Argazki handi batean, Donbaseko Slovansk herriko bizilagunek
tren geltokia betetzen dute Ukrainiako ebakuazio aginduen ondoren. Lerroburuan, Donbasetik ihes masiboa. Ukrainiak Donetsk eta Luhansk uztea eskatu die zibilei, errusiarren eraso handi baten aurrean. Lomloeren harira jarri duten beste lerroburu batean, musika eta dantza eta balio etikoak erlijiozko klaseen ordez. Azken lerroburu batean, Errioxa rojillo edo gorrixka egin dela azpimarratu dute, herriberan sortutako peña osasunzalearen harira. Goazen gara egunkariarekin. Lerroburu nagusian, Erkorekak ez du emankorra ikusten Kabakasen familiarekin hitz egitea. Fina Lizerazuk eta Manu Kabakasek bilera bat eskatu zuten Lakuako herrizaingo sailburuari begietara begiratuz hitz egiteko. Ez digute ez egiarik, ez justiziarik, ez erreparaziorik eman egiaztatu dute. Argazkian, Bilboko korrika ageri da eta lerroburuan. Goitik behera eta ezker eskuin zeharkatu du korrikak Bilbo. Beste lerroburu batzuetan, beste 5 preso ekarri dituzte Euskal Herrira eta beste 3 leku aldatu dituzte. Edo, Sánchezek Pablo Gonzálezen egoeraz hitz egitea saihestu du. Berria egunkarira pasa gaitezen. Lerroburu nagusian zera nabarmendu du berriak. Hilaren 20tik musukoa ez da nahitaez jantzi beharko hegoaldeko toki itxietan. Azaltzen denez, Espainiako gobernuak soilik garraio publikoan eta zentro sanitarioan eta soziosanitarioetan eutsiko dio derrigortasunari. Euskal Herri osoan ia berdina izango da protokoloa. Adituek zalantzak dituzte hala ere. Argazki nagusian, Bilboko korrikaren argazki jendetsua. Bilboren bultzada jarri diote lerroburu gisa. Bertze argazki txikiago batean txirrindularitza. Bilbao irabazle Amurrion. Eta beste lerroburu txikiago batean ere, bizitza osoko espetxe zigorra ezarri diote Tomas Sankararen hilketaren akusatuei. Eta azkenik betiko moduan Euskal Herria irratia. Berri nagusian, Nafarroaren eguna itzuliko da, 2 urteko etenaldiaren ondotik. Argazkian zenbait baigorritar agertzen dira Nafarroaren egunaren kartela erakusten. Azaltzen denez, pandemiak eragindako 2 urteko etenaldiaren ostean, apirilaren 30ean Nafarroaren eguna ospatuko dute berriz baigorrin. Zutik gaitezen berriz leloarekin. Basaizea elkarteak lehendabizikoz autobusak antolatu ditu Euskal Herri osotik festara joan ahal izateko. Beste berri batean, Txil Mafiako kuadrilla ageri da txilmafiakeriak egiten, eta Txil Mafia min sarietako finalista 2 kategoriatan izan dela azaltzen da. Azkenik, merezimenduen dekretuaren aurkako prentsaurrekoaren argazkia. Dekretua gobernuaren supremazismoaren erakusle dela salatu dute ELA, LAB, Steilas eta SK sindikatuek. Movistarrek pertsonen bizitza hobetu nahi du. Izan ere, orain, gigabaterainoko zuntza, datu infinituak, eta Movistar gehi futbola izateaz gain, smartphone bat eta Netflix 3 hilabetez izan ditzakezu opari gisa. Hori guztia 125ko deskontuarekin, 4 hilabetez fusion selekzionera pasatzen bazara. Pasa Movistarrera eta ikusi nola bizitza den apur bat hobea. Eguraldia ikus dezagun orain. Gaur hortzeguna tenperaturak gora egingo du, baina arratsalderako lainotu egingo du ipar partean bereziki. Goizean hego-mendebaldeko haizea ibiliko da eta maximoak 18-20 gradura hurbilduko dira. Gainera, soilik goi-hodeiak agertuko dira eta giroa eguzkitsua izango da. Baina arratsaldetik aurrera, haizeak mendebaldera egingo du eta hodeiak ugaritu egingo dira. Kantauri isurialdean batez ere hodei dezente ikusiko dugu eta euri apur bat egin dezake. Ostiral goizean giro argitsuak jarraipena izango du, baina arratsalde gau parterako euritara joko du. Egunaren lehenengo zatian hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira, hego-mendebaldeko haizea ibiliko da,
Tarteka zakar eta ondorioz maximoak beste egun batez epelak izango dira. Arratsaldean aldiz, fronte hotz bat iritsiko da eta egoera zeharo aldatuko da. Haizeak ipar-mendebaldera egingo du, freskatu egingo du. Zerua estalia geratuko da eta euria egingo du, ipar partean bereziki. Eta gaur goizean Iñaki Atxa Aranbururekin gaude, bera argazkilaria da eta kameragilea ere bai. Egunon, Iñaki? Bai, zurire Gorka. Ongi zaude? Bai, hementxe, distantziara zurekin solasian. Hoitzen da. Iñaki, ez dakit artistei handizetan gustatzen zaizue aurkezpen berexiak egitea, galdetu nahi nizun, nor da Iñaki Atxa lehenik eta behin? Bueno, Oen arte ertenen bastandar gazte bat, ja ez naiz bastanen bizi eta ja ez naiz horren gaztearez. Orden ja ez dakit nola definitu nire gure, nola aurkeztu nire gure, baina, bueno, beran bizi den bastandarra eta naturarekiko halako maitasuna duena. Eta saiatzen dena irudien bitartez, jendeari nik sentitzen duten hori transmititzen. Eta hain zuzen ere, naturareko maitasun horregatik sari bat, jaso duzu, horretaz gaude gaur hemen solasean. Ea ongi erraten dudan, zaren sariak gainera bere berezitasuna du aragoieraz esparru horretan irabazi duzula. Eta Espielo Agora Laragones izeneko sari bat, ezagit ongi erran izan dudan. Iñaki, nola kitzen du beran bizi den bastandar batek aragoieraz sari bat irabazten? Bai, hola, nahiko berexi da, afera. Erramarra da dokumentala hau pandemia garaian egin nuela. Aprobetxatuz etxean egomarra ginela, hasi nintzen hor artxiboan zer nuen ikusten, errepasatzen, eta hartu nintzen, nola nahiko material burutan nuen dokumental hori egiteko. Gidoia idatzi nuen, eta hasi nintzen pixket forma ematen. Eta azkenean, hortxe atratzen 22 minutuko dokumentala. Aragoieraz zertaz, nik lagunon bat, Zaragozan bizi den lagunon bat dut, bera Alex da, eta bera musikaria da, orden berak egiten dizkit bideo guzindako banda sonorak, ez? Eta, pasatu nion dokumentala, eta egin zuen banda sonora, eta burura etorri zitzaion, zertaz ez genuen euskaraz aparte, aragoierara itzultzen, eta aragoieraz ofa grabatu, eta festivaletara, hango festivaletara aurkezten. Erran nion, idea arrasona izaten altzela, eta alaxe hasi zen bera, itzulketa lanekin. Gero bere lagun batek grabatu zuen ahotsa, Fer Mailakanek, eta emaitza gustatu zitzaigun, aurkeztu genuen Espielo Festivalera, aragoieraz sailean, eta haranon sorpresa deitu nindutela erranez, sari bat lortu nuela. Zorionak, Iñaki Atxa, sari horrengatik. Ez dugu erran, dokumentalaren izena Baztan Bidasoako Oianak da, nola da zehazki? Bai, Baztan Bidasoako Oian Ezeak. Oian Ezeak hori da. Lehenik galdera bat, aragoieraz, ez dakit jende handitz egongo den, aragoieraz dakiena, publiko mugatua izanen da, pentsatzen dut. Bai, zoritxarrez nahiko hankamotz dabile hizkuntza,
Zaragoza hiriburuan, bueno, badalako mugimendu txiki bet, bautean beraien eskola, helduendako eskola, Nogara izenekoa, eta, bueno, bada alako mugimendu txiki bet aragoieraz ikasi eta solasten duena, eta gero ja Gamarrazara Pirinotako bailara batzuetara, kasunten Sobrarbe bailarara, eta hor bai jendea aragoieraz mintzo dela, baina bertzelaz nahiko erabilera eskasa du bai. Beraz, badago nolabaiteko ezakit konexio bat edo harreman bat Baztan Bidasoako Oianeze hoien eta Sobrarbeko komunitateen artean ez, bizket aragoiera eta euskeraren arteko harreman edo anaitasun hori ere badago, ez dela? Pentsatzen dut hortaz ere publikoari gustatu zaiola, seguraski zer eta Baztan Bidasoako dokumental bat. Bai, nire lagunales justo Zaragoza hiriburuan bizia eta aipatu atzuten mugimendu horren barnean dago. Ni ere beti euskararen inguruan nabile lanean eta zuk aipatu bezala badago ez, halako konexio bat. Eta, bueno, biek hasieratik garbi ikusi genuen, proiektua izaten zela arraspo egite eta, bueno, bai, egierran, emaitzarekin arraskonten gelditu gara. Eta, Iñaki, orain galdetu nahi nizun, pixket dokumentalaren edukiaz beraz, Baztan Bidasoako Oianezeak, pentsatzen dut hau dela, urtetan biltzen joan zaren irudien emaitzak ez, agertuko dire, animalia basatiak, pentsatzen dut, oianak egun sentiak, gauak, nola izan da ibilbide hori? Bai, bueno, ibilbidea hasi nintzen animali basatiei argazkiak atratzen, animali basati eta bertan bizi diren paisajei. Ben argazkiak lortzen ditudanean, hasten ez orduan bideoak grabatzen. Zorionez gaur egungo argazki kamarek bideoa primeran grabatzen dute eta horri esker aukera ematen du bideoa grabatzeko. Eta bai, urteetan grabatutako irudiek osatzen dute dokumental hau. Pentsatzen dut, gero zailtasuna izanen dela horri koherentzia bat ematea, ez? Azkenean hor irudi laxoak dire, ez? Hemendik toma bat, handik bertzea, nola lortu duzu guzti horri narratiba bat ezartzea? Bueno, hartu nintzen banituela katapurtzintzen irudiak urtaro guztietan, postura guztietan eta banituen irudi pila bat urtsintxana, horren argi ikusi nuen hasieratik bere izango zela protagonista eta egin dutena da berak zuzentzen du Baztan Bidasoako Oianak 4 urte oroetan barna ez. Orden, bera ikusiko dugu 4 urtaroetan, baino urtaro bakotxean berekin batean agertuko dire animali ezberdinak. Orden, pixket sinopsia egitearren hori da, ez? Ikusten da Baztan Bidasoako Oianetako negu, udaberri, uda eta udazkena. Gure protagonista Kirik da, berak gidatzen du dokumentala, eta hotxean, gaten ez, sasoian sasoiko azalpenak ematen, eta sasoian sasoiko animaliak agertzen direnean, beraien azalpenak ere ematen. Beraz, kasu honetan, narratzailea urtsintxa bat da, hor berezitasuna. Iñaki, entzuna du noizbait ere, Nafarroako basoak Europako ederrenetakoak direla, hori entzuna diot baso zainen bati, gidaren bati. Ez dakit ados zauden iritzi horrekin? Bueno, ederrenak ertea uste dut soberasko izan zela, gainera edertasuna ez dakit oian batean nola neurtzen den, adibidez, niri aski ederrak iruditzen zaizkit
hemengo oihanak, baina hemengo oihanak bezain ederrak iruditzen zaizkit, Europa iparraldekoak erabat ezberdinak direnak, ez? Orden, ederrak bai dire, baina ederrenak ez dut uste direnik. Edozein kasutan, Iñaki, ez gaitezen aritik gehiegi urrundu, galdetu nahi nizun, nik uste handitzek ikusleek izaten dugu kuriositate jakiteko nola demontre grabatzen den guzti hori, ez? Irudi eder horiek nola lortzen diren. Ni joaten naiz basora eta nik ez dutan orainik ikusten eta urtsintxarik nola lortzen du, ez? Argazkilariak edo dokumentalgileak irudi horiek lortzea urtsintxa, bere lasaitasunean, bere egitekoak egiten. Nola lortzen da guzti hori? Pazientzia handitzekin. Bi teknika ibiltzen dire olako kasuetan. Bat da, lehenbizik lokalizatu atea nahi duzun animalia, bere uzten dituen aztarnengatik eta errestuengatik. Hasi poliki animalia segitzen edo bere mugimenduak zeintzuk diren ikasten, eta saiatu ala azkenean denborarekin lortzen dire halako irudiak. Behar badau da teknika zailena edo, kaza fotografika deitzen zaiona, eta bertzea da zu ikustezin bihurtzea oihanean. Nola? Normalki halako etxola txiki baten bitartez, eta orduak eman, eta halako batean, animalia zure aintzinean agertzen denean, momentua aprobetxatu eta argazkiak atra edo bideoan filmatu. Eta Iñaki bat ez da aspertzen, orduak egoten? Hombre, esku txik tortzen bazara etxera, bai, baino animalia aintzineko aldian patzen den momentutik, buruak egiten du aspertze horren reseteoa eta etortzen zara aski konten, egon zarelakoz gozatzen berrintzait 20 segundo edo 20 minuto animalia basati batetaz metro eskatxetara, berau hartu gabe hor zaudela. Beraz, badu meditazio punto bat eta gero ere adrenalina punto bat, ez? Arrisku egoerak bizitzen dira olako dokumentalak grabatzerakoan? Arrisku egoerak ez. Baztan bidasoako animaliekin ez. Behar bada oreinaren marrualdi garaian, izaten alda hor arrisku zerbait, baina beti ere distantziak mantenduz eta haizearen norabidea kusiten ondi daien patzen zara bertze puntan, eta suposatzen da oreinak ez dakiela hor zaudela, orden izatekotan hor arrisku pitez, baina ez dago arriskuik. Ezagutu behar da edozein kasutan oihana, pentsatzen dut asotxik ez egiteko, haizea kontrolatzeko, nondik nora jo. Hain zuzen ere, zuk esperientzia, erran dezakegu luzea duzula honetan, hau ez da egiten duzun lehenengo dokumentala, eta badakit ibilia zarela Europako bertzetokietan eta baita munduko bertzetoki batzuetan ere irudiak ateratzen. Bertze dokumentalak ere egin dituzu ez dela, hartzen inguruan eta Iñaki. Bai. Horrein eskuartean badugu azken bidaian egin genuen dokumentala, Dani Iribarren eta Bakartxo Anizekin batera egindakoa. Gainera, istentian azkeneko retokiak ematen ari gara, nahiz eta lehendabiziko proiektzioa bota genuen, ohartu ginen gauza pare bat falta zizkila retokatzeko, eta istentian hasi nahi dugu Nafarroa eta Euskal Herri mailan mugitzen dokumental hau. Zuk erran bezala hartzen inguruko dokumentala da, hortarako Finlandiara bidaiatu ginuen, eta lehenagotik ere badut Finlandian eginiko bertze dokumental bat, gainera hau ere saritua izan zen, Bilbao Mendifilm Festivalen 2018an,
Eta, bueno, gero ere ibilia naiz, Polonian, Ipar Ameriketan eta halako tokietan, baina hor ja dokumental formarik ez diot eman, horiek asmentak izanik, dire errango nuke bideo batzuk, musikarekin eta guti gehiago. Bueno, ez da guti, edozein kasutan, pentsatzen dut, olako bidaiek ez bada atzetik ez dakit, produktore handi bat dagoela, modu afizio moduan egiteko kontu zaila izango dela, ez? Garestia da, finantziazioa zer moduzkoa da olako dokumentalak egiteko orduan? Bueno, bai, guk ez dugu finantziaziorik, osea, norberak bere sakeletik ordaintzen du, bidaia, baimenak eta materiala. Eta gero, justo horrexegatik, igual hasi nintzen ez, pixke dokumental forma ematen eta saiatzen gero kulturetxeetan eta auditorioetan eta proiektatzen. Gero proiektatuta gero nire hitzalditxo bat ematen. Eta hortik pixket gastuak kubritzen. Eta orain eskutartean dugun dokumental berri honekin asmo berdina dugu. Bueno, aparte guk bizitakoa transmititzea eta edatzea eta jendearen gana iristea badu bertze bigarren afera, ez, dela gastuak kubritzearena. Orduan, bai, zuk erran duzuna, ez baduzu produktore bat edo gibeletik, ez, hemen finantziazioa zero. Hor zailtasunak eta espero dugu izatea aukera gehiago olako dokumentalak egiteko. Itxi baino lehen, Iñaki, galdetu nahi nizun. Hitz batean erratea duzu, gozatzen duzu, lan hau egiten, ezagit oroitzapen batekin edo gelditzen zaren, irudi batekin zure buruan? Bai, gozatu, noski, bertzelaz etzen biablea izango, hau da nire pasioa, eta irudi batekin gelitu, errango natzun berba da, 2018an Finlandiara egin nuen bidaieko irudi bat, non ez nuen espero, ze hartz bat espero nuen eta 8 bat agertu zen, 8 eder bat. Lehenagotik banituen 8ak ikusiak, baina beti ere distantzia handian, eta hau hortxe gelitu zen 50 metrotara. Gainera hartu zuen tartetxoa etzateko, nire muturren aintzinean, deskantsatzeko, eta hori izan zen igual urte hauetan pasatu zaiten gauzi ikikeragarriena animaliekin. Eta behar bada, 8 horren irudiakin gelitzen naiz. Ederra, benetan, Iñaki, duritzen zaizu, edo nola ere gu, ez dakit, galdu dugulak naturaz gozatzeko gaitasuna, badirudizu gozatzen duzula hunditz, errateuzu bizitzan pasatu zaizun, segurazki, momentu ederrenetako bat hori izaten aldela, guk Instagramen ikusten ditugu argazkiak, baina naturak badu, zerbait erakargarria, zerbait barneraino sartzen dena. Bai, netako sorik bai. Ni sentitzen naiz oianean murgiltzen naizelaik, sentitzen naiz libre nagola, eta gero, konektatzen dut naturakin, argazki kameraren bitartez, hor altxapean egonta, sentitzen naiz oianan parte, eta egierran nik pila bat disfrutatzen dut. Ez da ohikoena, ez dut jende handitz zauntzen ala ibiltzen denik, baina, badire bertze... ere bai, ez? Bertze modu batera. Bai, badire bertze hoi erramanen orain, badirela bertze naturaz gozatzeko bertze moduak, mendira ibiltzera gatea, orden, jendea animatuko nuke, igual naturara hurbildu, herrietan errexa dugu, hirietan behar bada zailago da, baina nik uste denek astean egun bat, egun pare bat, goiz bat,
eman beharko genukela naturan. Hortxe, Iñakiren hitzak eta gomendioak, eta irudiak non ditugu eskuragarri, argazkiak ere egiten dituzulako, Iñaki? Bueno, nire sare sozialetan, bai Facebook edo Instagramen, hor ikusgai daude. Eta aizten espatu ditudan bideotxo hauek eta nire YouTubeko kanalean ere ikusten aldira. Beraz, hortxen izanen dugu placer irudi guzi ederroiek ikusteko. Mil esker, Iñaki, gaur goizean gurekin egoteagatik eta, zorionak sari horrengatik. Hoxe, esker mile gorka eta segi bizkor. Bai, berdin, mil esker. Sí, así nas ye, charramos des bosques de Baztán Bidasoa. Eta ikus ditzagun orain, Iruña herriko udaletako albisteak. Uharterekin hasiko gara. Uharten espazio eszeniko bat eraikitzeko proiektuaren oinarrizko proiektua eta egikaritze proiektua idazteko kontratazioa kaleratu dute. Bertzalde, Pazko asteko hiri kanpaldiak unibertsoa aurkeztu dira. Izena emateko epea bihar arte. Oltzako zendearekin jarraituko dugu. Oltzako udaleko euskara zerbitzuak euskaraz antolatzen diren udalekuen bilduma egin du, inguruan dagoen eskaintza zabaletik aukera dezazun. Galdetu Oltzako euskara zerbitzuan udaleku hauetarako diru laguntzarik dagoen. Eta bukatzeko Iruñea. Atzoko urbanismoko komisioan honakoa aprobatu zen. Alkateari lan saio berezi baterako deia egitea, Nafarroako gobernuarekin eta gainerako udalerriekin lan mailan izandako bilerari berri emateko, eta herripagainaren etorkizunari buruzko eztabaida eta erabakiak hartzeko prozesua abiarazteko. Korreosek eta Bideko udalerrien elkarteak beste helburu bat proposatu diete Santiagora joaten direnei, garapen jasangarriaren helburuen alde lan egitea. Iruñea Bideko lehena aukeratu dute bide jasangarria ekimena aurkezteko. Donejakue Bideko udalerrien elkartearekin elkarlanean egindako posta kanpaina bat, Erromesek 2030 agendaren helburuak lortzen lagunduko duten portaeraren ohiturak aldatzera animatzeko, baita Donejakue bidean ere. Beste berri batean, Cibibox Milagrosak kontzientzia inklusiboa sustatzen du auzoko adingabeen artean, ukondoarekin zikloaren bidez. Iruñako udalak antolatzen duen Milagrosa eskuz esku zikloak jarrera inklusiboa eta solidarioa sustatzen du, berriz ere Iruñeko auzoko haurren artean. Adimen urritasuna duten pertsonen integrazioari modu ludikoan heltzeko tailerren bidez. Jarduerak guztiak doakoak Cibibox Milagrosan izango dira bihartik maiatzak 7, maiatzaren 14 arte, eta desgaitasuna duten eta ez duten adingabeen bizikidetza bulkatu nahi dute, elkarrenganako errespetutik eta elkarlanetik. Agendan jartzeko ere, datorren 3 hilekoan doako 3 hitzaldik adinekoen eskubidei buruzko sentsibilizazioan sakonduko dute. Iruñeko udalak eta adineko aktiboen estatuko konfederazioak adinikoen eskubidei buruzko 3 sentsibilizazio hitzaldi antolatu dituzte urteko 2. 3 hileko honetarako.
Apirilaren 28an, maiatzaren 16an eta ekainaren 8an egingo da. Goizez, Salesianoen zentro komunitarioan, Plazara zentro komunitarioan eta Zibibox Iturraman urrenez urren. Eta azkenik, San Jorgeko Gortari doktorearen plazak instalazio fotovoltaiko bat estreinatu du bere pergolan eta aurrentzako jolasgunearen estalkian. Bi instalazio berrik San Jorge auzoko Gortari doktorearen plazaren fisionomia aldatu dute. Gerentziak eta hirigintza batzordeak autokontsumorako instalazio fotovoltaiko berria bisitatu dute gaur goizean, plazaren pergolaren goiko aldean eta aur jolaserako gunean. Iruñeako udalak 53.582 euro eta 69.900 euro inbertitu ditu bietan, urrenez urren. Hombre, lehenik eta behin esango nuke igual arazoa badela aurre eskola guztien egoera ez dela berbera. Eta erabat heterogeneoa dela eta egun oso gutxi egin dela hori guztia homogeneizatzea aldera eta oro har hobetze aldera. Uste dut hori dela arazorik larriena. Nafarroan izan da hain gutxi eta izan da hain herritar gutxi eta dauden eskolan zenbakia ikusita, elitzateke hain zaila edo eluke izan behar hain zaila homogeneizatzea dena. Baina nik neu frogatu izan dut Hezkuntza Departamentuan egon nintzelik, badirela 11 eredu ezberdin, eta 11 igual ez, baina 9 bai. Eredu ezberdin egun zerbitzu berbera ez bada oso antzekoa emateko, justo adin tarte hortarako, eta hori homogeneizatzea egin behar dela, konbentzituta, aldez aurretik hausnarketa diagnosi lan sakon bat eginda, eta alden eta akordiorik zabalenean oinarrituta. Eta hori guztia egiteke dago. Hasi ginen hitz egiten eragile guztiekin eta honetan esku hartzen duten guztiekin, toki entitateekin, gobernuko eskolak egun eskubide sozialetan egoten jarraitzen dutenez, eskubide sozialekin ere bai, eta jakina sektoreko langile eta eragileekin. Hasi ginen diseinatzen lehenengo urrats gisa irtenbidea izan ziteken partzuergo bat. Eta hori bertan bera gelditu zen, hortxe gelditu zen garatu gabe. Jarraitzen dut defendatzen izan daitekela tresna egokia. Egun daukagun egoera heterogeneoegi hori eta dauden ezberdintasun eta urritasun eta berme falta horiek asetzeko, gainditzeko eta sistema bera pixka bat artikulatzeko nahi dugun norabideruntz, ezta? Eta ulertuta 0-3 ere badela hezkuntza etapa bat, eta zeinen garrantzitsua den gure txikien garapenean, iruditzen zait, serio hartu behar dugun lana dela, eta bederen egun arte ez dut ikusi departamentuan aldetik seriotasun puntu hori. Egia da sinatu dutela, egia da gurean ere bai akordio programatikoan egon badagoela konpromisoa, diot sinatu dutela esaterako EH Bildurekin, aurrekontuak aurrera atera ahal izateko, eta bazirudien irtenbidea izanen zela sortzea zerbitzu berri bat, ez? Administrazioan estruktura gizentzen. Ikusi dugu, zerbitzua eratu dela behingoz, eta arazoa ez dela konpondu, eta urratsak urriak baziren, orain urriak izaten jarraitzen dutela, eta urriak direla, ez da. Egin izan dugu, zuekin ere bai konpartitu hausnarketa honen inguruan. Ze badira, hilabeteak eta urteak baita legealdi honetan maiz aritu gara gai honetaz. Eta orain gutxi, elkartu ginen berriz, 0-3ko eragileekin, laguntza eske heldu ziren parlamentura eta laguntzeko prest gaudela zan genien. Baina egia da, nahiz eta gu, geroa bai kasu honetan, gobernuko kideak garen,
saiatu garela, eta beraiek ere jakin badakite saiatu egin garela, ekartzen gurera, diot, foro honetara, parlamentura eta mahai batera non egonen garen jarrita parlamentariak, hau da, Nafarroako jendartea ordezkatzen dugun indarrak, eragileak oso importantea da, langileak egotea, 03ko profesionalak egotea jarrita mahai horretan, toki entitateko arduradunak, ze udalek ematen dute zerbitzua, edo bai beraiek lehen eskutik edo subkontraten bidez, hainbat eta hainbat herrietan Nafarroan, eta jakina gobernua. Karo, espaldin badago gobernua jarrita mahai horretan, aurrerapen txikiak egingo ditugu. Orduan, saiatu gara ekartzen gobernua gurera, eta hortxe jarraitzen dugu, ez dugu lortu, jarraraztea mahai horretan gobernua. Saiatu ginen pribatutik, saiatu ginen beste eragileekin batera egiten bilerak. Saiatu ginen hemen hemizikloan barruan, interpelazioan eta zuzentzen gure eskaera zuzenean kontseilariari, ez? Eta ez dugu lortu oraindik. Gainera honi zer gertatu zaio? Elkartu zaio beste kontu importante bat, eta bada, Espainiatik, hartu dela konpromisoa handitzeko 03ko plaza kopuruak. Eta denon harridurarako, egun, oraindik ere ez dakigu, plaza horiek nola banatuko diren, nola garatuko diren, eta ze bermearekin beteko diren, ez? Ez dakigu banaketa nolakoa izango den, oraindik ere departamentua ari da esaten litekena dela baliatzea baita ere eskoletako hainbat gela eta egitea 2 urteko gela hoien planteamendua, baina oraindik ere hemen guk ez dakigu eta ez daukagu horren berririk. Eta horrek kezkatzen gaitu. Honen inguruko hausnarketa egin dugu eta konpartituko dugu gainera zuekin geroa baitik. Bueno, kezkatuta gaude, izan ere, uste baitugu 2 urteko gela horiek hainbat eta hainbat ikastetxe pribatuetan edo kontzertatuetan dauden gela horiek, bueno, desabantaila badirela eta suposatzen dutela desabantaila eskola publikorako. Iruditzen zaigu hor, aurrea hartzen dietela eskola publikoei haunitzetan eta hartzen dituztela ume horiek 2 urterekin eta gero hortxe fijatzen dute poblazio hori eta fijatzen dituzte ikasle horiek euren gelatan, ez? Geroko 3 urtetik goitirako kurso horiek betetzeko, ez? Bueno, badira 2 urteko gelak publikoan ezarrita dituzten komunidadeak, esaterako EAen horrela egina dute aspaldi, eta funtzionatzen duen eredua badela, esan dezakegu. Zenik eztabaidatu dut hau profesionalekin, beraiek argi dute zikloa badela, 03koa eta zatitzea akatsa dela. Bere garaian ez zuten gauza bera esaten. Hori ere gogoratu genien eta bazen beste ikuspegi bat eta ongi ikusten zuten 2 urteko banaketa hori, orainez, uste dute zikloak bere behar bereziak badituela, hori ez daiteke ukatu, baina formula mistuak ere bilatu daitezkela. Prekario ez dut ikusten zerbitzuanik 03koa hemen. Nik uste dut eskolak ari direla, gutxinaka bada ere, ari direla sartzen 2007ko dekretuak eskatzen dituen ezaugarri eta baldintza horietan guztietan denak. Atzean zebiltzanak Iruñeko udalaren batzuk ziren eta pasaden legealdian Asiron alkatearekin sinatutako hitzarmenaren bitartez adostu genuen, epe jakin baten barruan egin behar zirela horiek denak atondu eta behar bezala berritu sartu ahal izateko dekretu horren baitan, eta hori egiten ari da, betetzen ari da. Eta nik uste dut infrastrukturen aldeetik eta ekipamenduen aldeetik eta nahiko eskola sistema majoa dagoela Nafarroan. Gehien kezkatzen hauena ziurrenera ez dira arratioak ere, segun eta non arratioak ez dira inbesterakoak, baina bai gehien kezkatzen hauena badela langileen lan baldintzan, dauden ezberdintasun handiak. Eta lan baldintza horiek berez.
Orduan, aldea handia dago langile batzuen eta beste batzuen artean, segun eta zeinek kontratatzen dituen, eta uste dut hori ez dela gertatzen ahal egungo Nafarroan. Uste dut hori egin behar dela berandu baino lehen konpondu, eta egin behar zaiela berdindu goitik, argi dago, eta sistemari horrek emango dio behar bezalako bermea eta kalidadea. Eta uste dut hor dagoela gakoa. Ez hainbeste arratioetan, eta ez hainbeste eskolen planteamenduetan, eta nik uste dut pedagogikoki ere bai, nahikoa maila polita daukagula, eta oso profesional onak ere baditugula Nafarroan, eta uste dut, urteak badituela 03ko zerbitzua hemen, eta zerbitzu on bat daukagula. Oso zerbitzu eskasa daukagu euskaraz, zer esango dute Iruñan, ez dago alderatzerik, erdarazko zerbitzuarekin, eta gainera orain sortzen ari diren plaza berri hoien artean ez da egongo euskarazkorik. Baldin eta euskarazkorik badago izango da beti ere ingelerarekin batera. Hori entzun izan diogu kontseilariari, hori ere kritikatu izan dugu gogotik, eta ingelera sartu nahi izate hori bai ala bai, eta euskaraz badator etorriko dela ingelerarekin, hori salatu izan dugu eta salatzen jarraituko dugu. Eta hori da ikusten dudana, jarri gara beste behin langileekin, jarriko gara behar den guztietan, baina importanteena da jardadila gobernua. Eta horretan saiatzen jarraituko dugu. Gai librea hautatu nahi izan dut aste honetarako justo komentatu dudanarekin zer ikusia duen bat, eta bada ingeleraren presentzia gure hezkuntza sisteman. Salatu dugu hasieratik pai deritzona ezartzen hasi zenetik Nafarroan akatsa zela. Ez zela egiten horrelako programaren ezarpen derrigorrezko bat ez bazen gehiago nola esan ez bazen, beste modu batera planteatzen azken batez. Bagentozen ingelerazko orduak nahikoa igotzetik, eta egia da, egun pai barruan dauden ikastetzen artean ordu gutxien dituztenak eta pairik gabeko zentroen arteko aldea ez dela inbestekoa. Diot, izan dezakezu edo 5 sesio astean ingelerazkoak, edo pain bazaude ordu kopuru gutxien duten zentro horien artean 6. Hori saiatu genuen egiten pasaden legealdian, ez dakit ulertzen den ongi bira. Aurkitu genuen pai oso ezarritako bat, oso sendotua eta oso zabaldua, derrigortua eta ikuspegi oso politiko batetik elikatua. Beti esan izan dugu, Barzinak berak lagundu gintuen horretan, eta esan zuen berak ere bai, zalantzarik ez egoteko, paia hemen ezarria zutela D eredua geldiarazte aldera. Eta hori frogatu da, urteekin, frogatu da asmoa hori zela, eta hala ere D eredua ez dute geldiarazi. Ziurrenera pairik gabe igoera D ereduarena izan entzen nabariagoa, eta alde horretatik bai esan daiteke lortu dutela euren helburua, baina ez dute gelditu. Eta hori guk lortu dugu gainontzekok euskaldunok eta euskaltzaleok eta D ereduaren alde egiten dugunok, ez? Paia esartze arren egin zuten, ahalegin guzti hori, ari gara ikusten, izan dituela bere emaitza oso negatiboak. Hainbat kasutan ikaslengan, eta hori Kastejongo ikastetxeak erakutsi digu argi eta garbi, beraien esperientzia errealetik atera dituzten ondorioak aurkeztu zigutelako eta ditzera eman dutelako zeinen kaltegarria izan den euren ustez euren ikaslegoarentzako. Baina bestetik ere bai, irakaslegoarentzako oso emaitza kritikoak ekarri ditu. Ari ginen, egon gara urtetan abisatzen gertatuko zela, orain datorrena eta gertatuko den hau. Eta zer da? Interinidadea Nafarroan haunditu dela eta haunditzearekin batera egun ezinezkoa dela interinidade hori murriztea ingeleraren kulpagatik. Hau da, egun Nafarroan
eta datorren ikasturtean, 22-23 ikasturte horretan, ia gure sistemaren ikasgelen 80% pai eredu batean egonen da, eta horrek zer suposatzen du? Bertan, irakasleek behar dutela ingelerazko profila. Ingelerazko profila eduki behar dute, badakigu, eta hori frogatzen alda erraz, urtetan ez dela bermatu. Eta egon dela periodo luze bat, epe luze bat, non egon diren akreditatzen hizkuntzak ikasle horientzako, eta hizkuntzak akreditatzeko prozesuak zabalik egon diren, formakuntzan aurrera egin ahal izateko irakasle horiek. Behar zuten ingelera, pentsa Nafarroa batean, derrigor. Eta hori interino izan da. Karo, zein da kontua? Hemen, baina ez hemen Nafarroan soilik, baina baizik eta estatu osoan, ezin direla egun ingelera errekizito duten plazak deitu. Orduan ezin duzu oposizioetara eraman ingelerazko profila duten plazak. Hori da Nafarroaren drama egun. Eta hori da administrazioak duen arazo larria, irakaslegoak duen arazo larria, eta azken batez gure jendarteak pairatuko duen arazo larria. Orain, zer gertatu da, estatutik heldu dela lege berri bat behartzen duena, fijatzera edo fijo egitera hainbat plaza eta ez hainbat pertsona. Nik uste dut, nerea buruz bederen bai, fijatu behar dena pertsona direla. Eta ez, administrazioak erabaki du fijatu beharrekoa plazak direla. Orduan, karo, zer gertatzen da paiko plaza horiek, derrigor behar dutela ingelera. Eta ez bada, konbokatzen ingelerazko profilekin ezin dira fijatu. Hori da enkruzijada, eta hori da egungo drama. Eta bagenekien etorriko zela, eta heldu da bengoz. Eta orain ari gara ikusten gobernua hasi da proposatzen, egitea deialdia soilik Nafarroarentzako, irakasle izate aldera soilik Nafarroako administrazioan barrukoa. Ez del cuerpo estatal de maestros edo maestras deritzon horren baitakoa. Hor daukagu erronka gordina. Eta ikusiko dugu hemendik oso gutxira nola hasten den hau guztia zabaltzen eta ikusiko dugu zein den bilatzen zaion irtenbidea. Desde luego guk argi geneukan hau helduko zela, ari gara abisatzen aspaldidanik, estatura eraman genuen eskaera frogatze aldera eta erakuste aldera zein eroa zen hemen ezarritako eredua, saiatu ginen foru agindu baten bidez ahalik eta gehien mugatzen pai, baina etzen nahikoa izan, agerikoa denez, baita ere jendarteak berak pai hautatzen jarraitzen duelako eta ez duelako salatzen dagoen egoera. Hortze daukagun egoera, hortze daukagun errealidadea, hortze daukagun eginkizuna badela fijatzea plaza horiek eta ezintasuna Nafarroak duena. Orduan, ikusiko dugu, zein den benetako gure arazoa, irakasleen arazoa, administrazioaren arazoa, eta horren aurrean zein den bilatzen arlen irtenbidea. Bai, aspaldi luzean ari gara lanean, 0-3 zikloari dagokion guztian, eta egia da, erabat ulergarria dela langileak aste hauetan kalean ikustea, azken batean, eta askotan salatu dugun bezala. 0-3 zikloari dagokion guztia, bai aurreskolen egoera, bai langileen lan baldintzak beraiek ez dira egokiak. Oso dispersoa den zikloa da, aurreskola batetik bestera, bai soldatetan, bai lan baldintzetan izugarrizko aldea badago, baina badago errealitate bat, eta da oso aurreskola gutxitan pasatzen direla 1.000 euro baino gehiago kobratzetik. Alegia, hezkuntza ziklo guztien artean, eta 0-3a ere hezkuntza ziklotzate hartzen baldin badugu, prekarioena da, inolako zalantzari gabe. Eta gero ratioak ere 2007an definitu ziren, dekretu baten bidez, baina urruti daude Europan markatzen den
horretatik. Herrialde aurreratuenera begiratzen baldin badugu, ratioak txikiagoak dira. Eta aurren garapenean eta ziklo honek daukan garrantzia eta eskatzen duen arreta eta eskatzen duen zaintza ere kontuan hartzen baldin badugu, uste dugu badagoela margena ratio horiek hobetzeko. Beraz, bai, aspaldi luzean ari da lanean 03 plataforma eta egun hauetan kalera ateratzen ari diren aldarrikapen horiekin bat egiten dugu. Egia da, hezkuntza departamentuak askotan esan arren 03a hezkuntza zikloa dela, egia esan ez du tratatzen gainontzeko hezkuntza zikloak tratatzen dituen bezala. Eta horrek badauk arrazoi bat, eta bada ez dagozkiola momentu honetan behintzat hezkuntza departamentuari. Bere kudeaketatik harago doaz, udalen titulartasun pekoak dira gehienak, eta Nafar gobernuak dituen 7 haurreskola bakan horiek orain arte eta gaur daño ez dira hezkuntza departamentuaren esku izan, baizik eta ongizate sozialeko departamentuaren esku, beraz, oraindik badago kutsu asistentzialista hori. Gu saiatu gara, behin baino gehiagotan, hezkuntza departamentutik arreta berezia eman dakien langileak aintzat har ditzaten. Federazioan, udal eta kontsejuen federazioan lantalde bat sortu da, eta hor badago plataformako edo aurreskola bateko zuzendaria den parte hartzaile bat. Baina dozen kasutan guk uste dugu ziklo honen inguruan hausnarketa sakona egin behar dela eta inplikatutako eragile guztiek izan behar dutela zer esan eta erabakietan parte hartzeko aukerarik. Eta horretan tematu gara azken urte luze hauetan. Guk ekimenak proposatu ditugu, akordioak lortu ditugu gobernuarekin, eta begiratzea besterik ez dago, azken urte hauetan aurreko legegintzaldian gobernua sustengatzen genuen talde guztien artean igoera aurrekontuetan nabarmena izan da, udalekiko sinatzen diren konbenio edo hitzarmen horietan diru gehiago egon da, eta legegintzaldi honetan EH Bilduk Nafarroko gobernuarekin sinatu dituen 3 aurrekontu akordioetan guztietan agertzen da urratsak egiteko ibilbide horri bat 03 zikloari dagokionez. Esate baterako pasaden ikasturtean, honezkero, lehen hezkuntza departamentuaren baitan 03 atal bat besterik etzen, eta orain zerbitzu izatera pasada. Ikasturte hau amaitu baino lehen, hezkuntza departamentuak hartu beharko ditu ongizate sozialekoak diren 7 haurreskola horiek. Eta horrez gai, finantziazioan ere urratsa eginda, errefortzuko hezitzaile gehiago izan dira, momentu hontan eta urte hauetan COVID pandemiak sortarazitako egoera dela eta, baina hori konsolidatzeko planteamendua egin behar da, eta guk zehazki hori eskatuko diogu departamentuari. Ratioak jeisteko araudi aldaketa bat beharko litzateke, badago modu praktiko bat edo efektibo bat ume gutxiago izateko eskoletan edo hezitzaile proportzio handiagoa izateko, eta hori errefortzuko hezitzaileen bidez lor daiteke. Beraz, bide horretan sakontzea badago. Eta gero badago beste elementu bat ezinbestekoa dena. Eta bada udalekiko hitzarmenak, hitzarmen horietan moduloka ordaintzen diren Nafar gobernuak eta modulo horiek igo egin behar dira. Udalen egoera kasu askotan kaskarra da. Udalek hartzen dute euren bizkar dagokiona baino finantziazio handiagoa. Eta udalek ere baliabideak behar dituzte zerbitzu hau egoki kudeatu ahal izateko. Bestela, eta gehienak, enpresa pribatuak, enpresa txikiak izaten dira, kooperatibak izaten dira, baina egoera idealena zein izango litzateke. Azkenean, zerbitzu hau, gainontzeko hezkuntza zerbitzuak bezala, zuzenean eman ahal izatea, udal langileen bidez esate baterako, eta udalek zuzenean kudeatu ahal izatea. Baina hori horretarako baliabideak behar dira.
eta hartara moduloak igotzeko, plataformak ere eskaera hori bera egiten du, azken 10 urtetan oso portzentaia txikian igo dira moduloak, eta horrekin benetan zerbitzu duina emateko aukera oso eskasa da, udalen partetik. Bai, esan bezala, hezkuntza ziklo guztien artean prekarioena da, eta horrek badauka loturarik feminizatu izatearekin. Oro har, eta orain arte, eta urte luzez, ziklo honek izan duen izaera asistenzialista hori oso lotuta egonda zaintzarekin, oso lotuta egonda emakumeok tradizionalki bete behar izan ditugun rolekin, eta ni konbentzitua nago, ziur nago, lan hau nagusiki gizonezkoek egina balitz, askoz ere hobe, ordaindua egongo litzatekeela, eta lan baldintzak hobeak izango liratekeela. Zaintzarekin lotutako lan guztietan gauza bera ikusten dugu, berdin da erresidentzietan, berdin da 0-3 zikloan, berdin da etxeko langileen kasuan, prekarietatea handiagoa da emakumeak nagusi direnean. Eta hori bada ziklo honen ezaugarrietako bat. Beraz, bi bidetatik lan egin behar da. Batetik, benetan izaera asistenzialista hori gainditu eta hezkuntza izaera indartzetik, eta horrek ekarri behar du nolabaiteko homologazioa edo nolabaiteko dagoen aldea gainontzeko hezkuntza zikloekin hori murrizten joatea. Eta bigarrenik, lan baldintzetan, aipatu ditugun elementuak baliatuta, lan baldintzetan aurrera egitea. Hitzarmen propioa beharko litzatekelako, Nafarroarako, hitzarmen propioa lan baldintzak haurreskola diferenteen artean dauden ezberdintasun horiek soldatetan eta baldintzetan horiek murriztu edo desagertu, eta hori bakarrik lortu daiteke Nafarroan hitzarmen kolektibo propio bat izanik, eta hor, bai udalek eta bai Nafar gobernuak hori errespetatuz. Eta bada momentua, martxoaren 8 Nafar gobernuari eta instituzio guztiei ahoa betetzen zaigu prekarietateaz eta zaintzaren garrantziaz eta emakumeon eskubideez, kasu hau da, oso adibide paradigmatikoa, lan baldintzak hobetzen, zerbitzua hobetzen, eta zaintza eta hezkuntza bera erdigunean jartzeko. Egun hauetan Iruñerrian izan dugu, eta Nafarroan izan dugu korrika, bai parlamentutik parte hartu genuenok, edo nire kasuan EH Bilduren kilometroan ere benetan korrika egin izana, eta lekukoa tartetxo batez bada ere eraman izana, plazerra handia eta benetan momentu hunkigarria da. Batzuek egin dute saiakera, eta atzo bertan Navarrasumak ekarri zuen adierazpen bat, pixka bat korrikaren izaera bera auzitan jarriz, korrikan bertan ikus ditzakegun bestelako aldarrikapen sozial eta politikoak salatuz eta horiek kriminalizatu nahian, zorionez, etzen aurrera atera lako adierazpena, baina beti ere ikusten ari gara nola etzaien, bat ere gustatzen batzuei. Nafarroako herrietako errepideak euskaltzalez beteta ikustea, etzaien bat ere gustatzen hizkuntza eskubideen aldarriak kalean argi eta ozen entzutea, eta hartara adierazpen askatasunaren kontra nola doazen eta nola saiatzen diren euskalgintza bera eta euskaren aldeko mugimendua kriminalizatzen. Eta horren aurrean, argi eta garbi, esan genuen korrikan, eta esango dugu datorren maiatzaren 7 kontseiluak deitutako manifestazioan, hizkuntza eskubideak ezin direla urratu, euskaldunok baditugula geure eskubideak eta horiek defendatzeko prest gaudela baita kalean ere. Eta hori izan da gaurkoz dena, bihar gehiago Mila Esker magazinean egoteagatik. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.